I ariketan biderkaketa bat ikusten dugu. Monomio hau biderkatu behar dugu parentesi honetan dagoen trinomio honekin. Beraz, egin behar duguna da biderkatu monomio hori parentesien dagoen batugai bakoitzarekin. Beraz, monomioka goiaz biderkatzen. Lehenengo monomioa bat eren ekizkarratu da eta -3 ekizkarraturekin biderkatu behar dugu. Lehen esan dugun bezala, zenbakizko partiak biderkatzen dira eta letrazko partiak ere bai. Ekiz berbi, bider ekiz berbi. Zuzenian aldugu ipini ekiz berlau. Gero, bat eren bider 6 egin beharko dugu. Bat eren bider 6. Ekizkarratu, bider ekiz. Bat eren bider -9, minus bat eren bider 9 eta ekizkarratu. Berdin. Hemen, 3 biderkatzen eta 3 zatitzen, -1 erdi geratzen da, ekiz berlau, berretzaileak batu egiten direlako. 6 zati 3 geratuko da, simplifikatute ipiniko dute emaitza. 2. Ekiz, berbi, bider ekizkarratu, ekiz berriru. Ken, 9 zati 3. 3, ekiz, berbi. Eta hori da, azken emaitza. Hurrengo honetan, daukagu binomio hau, binomio honekin biderkatzeko. 2 ekizkarratu, biderkatzen dugu, hurrengo parentesian dagoen bakoitzarekin. 2 ekizkarratu, bider ekiz, 2 ekiz ber 3 da. 2 ekizkarratu, bider -1, ken 2 ekiz karratu. Gero, 3 biderkatuko dugu, ekizekin eta -1ekin. Gehi, 3 ekiz, ken 3. Orain, ekiz biderkatu behar dugu, ekiz eta -2ekin. -ekizkarratu, bider minus, plus, gehi 2 ekiz. Berdin. Gai antzekoak orain. Gai antzekoak 2 ekiz berriru. Ez dauko beste antzekorik. Baina, -2 ekizkarratu, ken ekizkarratu, -2, ken bat, -3 ekizkarratu da. Eta, amaitzeko, 3 ekiz eta 2 ekiz. Gehi, 5 ekiz. Barkatu, ken 3. Hemengo 3 aztu zait, hor dago, ken 3. Orain, ka ariketan, biderkaketa agertzen da hemen, eta hemen ere beste biderkaketa bat. Beraz, lehentasuna dute biderkaketak eta azkenian amaitzuko dugu kenketa hori egiten. Biderkaketa egingo dugu, ekiz biderkatzen, bigarren parentesiko bakoitzarekin. Ekiz bider 2 ekizkarratu. 2 ekiz ber 3. Ekiz bider 3 ekiz. Gehi 3 ekiz ber 2. Ekiz bider ken 5, bider -5, -5 ekiz. Orain, 4 biderkatuko dugu parentesiko guztikin. 4 bider 2 ekiz, 8 ekizkarratu. 4 bider 3 ekiz, gehi 12 ekiz. 4 bider -5, ken 20. Kontuz orain, -3 ekiz biderkatu behar dugu, -ekizekin. Gehi 3
x karratu. Eta minus 3x bider bat, ken 3x. Antzekoak elkartuko ditugu. 2x berriro, ez dago beste x berrirurik. X karratukoak, 3x karratu, gehi 8x karratu, gehi 3x karratu. 3 gehi 8 gehi 3 14 x karratu. Orain, x dun gaiak. Minus 5x gehi 12x. Minus 5 gehi 12 gehi 7 x. Eta hemen dago, beste bat, ez dudan ikusi, ken 3x. Bueno, ipiniko dut orain. Eta gero bukatzen dut. Eta, gai azke bakarra, minus 20. Beraz, hemengo eragiketa geratzen da amaitzeko. 2x berriro, gehi 14 x karratu, gehi 4x, ken 20.